Bueno, hasiera batien ideia etortzea dantza konkretu bat edo musika doinu konkretu bat entzutetiken, eta haren inguruen lan iteko asmo horrekin, lantzet nik gehien bat, gehien gustatzen zaten musika doinu hori koreografikoki, eta gero, pixket jute naiz lotzen, gai horren inguruko, nik topaudeten musika horren inguruko beste doinu batzuek. Kasu hontan aurten Galerna izeneko pieza bat entzutetiken, are lantzen hasi nitzenetiken, iruditu ziten itsazuekin lotute eta itsasontzi egin da bar, hemen kantauri daukeu, titulue kantauri, eta Galernan inguruen ondoren Euskal Herrien dauden itsas inguruko doinu asko bildu ditugu. Eta, itxezuguei zuzeni lotute gabere, itxezertzeko herrietako hainbat pieza, bati bat umientzat eta moldaute. Eta, batzuek ez ezagunek izangoie, beste batzuek musika doinutatik enda ezagunek, Maitetxu nora zoaz, da olako gauze batzuek eta, itxasontzi baten, eta, azkenien hola osauteko ekitaldi da. Azken gehien bat jorraukoa pausokera ezberdinez, Gipuzko eta Bizkaiko pausokeran egin nahaztute, orokorrien koreografia asko erdixka bateo geuk moldautekuek die, ondoren badaude baite guretzat guztiz ez ezagunek ziren Bizkaialdeko koreografi batzuek bideo batzuetatik enda ateatzen jardun deunak, fandango eta harinarine ongoie, beste buelta bat eman da, ez dakit gehiago ezagunek dienak, nakuko doinuekin dabar, baina justu musika doinu, betiko musika doinuek ibili gabe, beste musika doinu batzuen bidez. Dantzari aldetik, orokorrien, izango geha 7 aurtalde gehi helduena, larota 5 bat dantzari, eta gero beste 5 bat musiko izango ie, larota 10 lagun inguruneo, jende aurrien parte hartuko deunak. Aurten ere, beste 5 mutilen, 6 mutilen laguntza eskerga izango deu, oindala 6-7 urte bezala kaxarranka egiteko asmue deu, kutsagainin lekeiti jokue, eta han azpireko 6 mutikozko hor. Eta haiek baitze baldin baitu, 1 lagun.